Bueno, gaur aurkezten dugun bilduma honek Izeta diskoetxea bere garaian ekoiztu, grabatu eta argitaratutako 7 Trikitixa txapelketak nagusi batzen dira. Euskal Herriko Trikitixa elkartearekin batera argitaratzen da honakoa, eta nolabait esateko labur biltzeko historia nik uste bizigarri bat biltzen duela. 58 trikitilari, 1979tik 1981 arteko 7 txapelketa horiek 13 konpaktotan batzen ditu, eta bertan nik uste dut gure herri identitatearen transmisio kateari sekulako aportazioa egiten zaiola, eta segurazki memoria guzti hori ez dugu iraganean jarri behar, baizik eta etorkizunean. Etorkizuneko trikitilari eta trikitizale guztientzako oso elikadura garrantzitsu izan dadin, hemendik aurrera bereiek ere beren iragana ezagutu dezaten aurrera egiteko dano batera. Beti bezala, trikitixaren mundua oso lotua egonda Euskal Herriko identitate sentimentuarekin, eta nik uste dut honekin batera baita ere saiakera bat badago trikitixa elkartearen aldetik eta elkarren aldetik ere bai, gure identitate sentimentu hori elikatzen jarraitzeko.